May God bless and keep you always. May your wishes all come true. May you always do for others and let others do for you. And may you build a ladder to the stars and climb on every... Ikusten ez duen bezala, nahiko gogorra, ez? Niri behintzat tokatu zait Donostiatik etortze autobusean, goizero etortzen naizona lanera, Gasteiza, eta 3 ordu tardatu ditut. Eta, bueno, nahiko bidaiola aspergarria izan da, bai. Egia esan, lehenengo aldia olako gauza, olako elurte indartsu bat edo gogor bat edo tokatu zaidana, eta, bueno, egia esan gaur sorpresa zarrapatu nago. Bestela etxean geldituko nitzen lasai, ordenagailuan lana egiten eta kitxo. Baina, bueno, ez da problema handia hau, haizu. Gauza okerragoa badaude. Ez nago informatuta, baina nik uste dut olako gauzak bitatzea oso zaila. Hola, elurra gogorrari duenean, egin behar dana gauza datozen bezala hartu, eta gero neurria jarri, gero aldan bezala kalea txukuntzeko, baina nik ez dut uste olako elurte baten aurrean gauza handirik egin daitekenik. Eta esango nuke baita guk askotan herritarrak ez degula, ez? Pala hartzen eta ez garela gure portalea gesten gure etxe aurrea garbitzea. Orduan, bueno, kasu honetan ez nioke udaletxeai errua handiri botako, baina gasteiztarrei galdetu beharko diezu hori.